zertzaken hau eskolan? Matematika ez altzaken hau. Inberko hau lana, ez? Ja, proiektu buka ordin hau. Moi berdin eta gero zaltxakun berdin. Hainoko bat zauzkena gauza batzuk etxeko, baina, bueno, engotxinak geho. Familiz egin eta ematea iso zuka zitzeiki errespetua di eta hola, baina hori, normalien kuadria egin eta beti ikaz. Gure hizkuntzaren atal da eta hori galtzea izango litzateke gure hizkuntza pobretzea. Itanoren egoera ez da oso ona, baina badaude itxaropenerako arrazoiak ere. Azken urteetan 50 herritan baino gehiagotan egin dira itanoa bultzatzeko jarduerak. Oñatin ari dira itanoa praktikatzeko 15 minutuko saiotxoak egiten astero. Ik badakit Mikel Luis datorren. Nik etxe izat? Guk etxak izau ezak. Gaitxo bat emun eta gai horren inguruan hitz egiten dute oso modu informalean eta... Ze plan dakon gaur atzaldeako? Etxein baina zeuruen liburu teira fangona. Neu eureke fangona. Azken finean gure altxor bat ere badelako, ez? Eta nahi genuen kalean modu informalean hitz egitea eta ondare horren jabe egiten badia, pausutxo bat badala. Herri askotan interesa zegoen itanoa bultzatzeko, liburuskak kaleratu izan ditugu, herriko itanoan liburuskak, hola txuleta antzekoak, baina pentsatu genuen aplikazioa izan litekela jolaseran ikasteko modu erakargarri bat. Azkenean helburua da, 35 egunean ika egiteko oinarria jasotzea. Guztion artean, nik uste dut lortuko dugula. Ez modan jartzea igual, hori askotxo esate izango da, baina behintzat gehiago erabiltzea eta ezagutaraztea.